eta zuen zarete Bizkofako langilea. Bueno, eta Txoritxo batek esan digu, gaur Singapurren Bizkofako langileak ere eraman dutela kilometroa, egin dutela korrika. ¿Para dónde? ¿A dónde vamos? ¡Aupa Bizkofa! La mía, no sé. Venga, tipi tapa, tipi tapa. Venga, Ari, Ari, Ari. Oh. Tipi tapa, tipi tapa. Tipi tapa, tipi tapa. Tipi tapa, tipi tapa. Adelante equipo. Adelante su calaketa. Aupa neskato, ongi etorri gara. Ese es Bardiñada. Gozera zuba neskato, zer egiten zara. Amaia, aupa Amaia, aztendu lekutua. Amaia, korrikalari neska tibi zarete. Venga equipo, hemen gaude! Eta entzuten, hemen gaude! Altzartaren oto, hemen gaude!
Exacto, claro. ¿Eh? Ah, sí, vale, vale. Vale. Hasta que no. Sí, con la cinta, sí, vale. Venga, ánimo, ánimo. Venga, ánimo, Casela. Casela, Nere. Casela, Nere. Casela, Nere. Casela, Nere. Tipi tapa, tipi tapa, tipi tapa. Venga, hora de Cucua. Hemen, gaude. Hemen, gaude. Zinegoiti bueno. Zinegoiti bueno. Zinegoitia da. Zu zinegotzia zara. Momentuz. Era alcalde lotiko. Eta beste alkatea. Vale, vale, vale. Hori esan du honek, alkatea zarela. Urriko alkatea. Venga, venga, hemen dator beste bat. Ánimo, ánimo, gora de Cucua. Oso ondo. Maratoia. Ánimo, ánimo. Casela, Nere. Bazoaz, venga ba. Ondo izan, eta mi esker. Eta zorionak. Ari, ari, ari! Euskalak, ari! Tipi tapa, tipi tapa! Tipi tapa, tipi tapa! Hemen, gaude! Hemen, gaude! Eta Kasela zein da, hangoa, Hori da, hori da. Horein dela urte bi emakume batek esan zigun hangoa zela Kaselakoa. Emakume zarra. Eraman genuen furgoneta. Tipi tapa, tipi tapa. Tipi tapa, tipi... Ene, hori da. Hori eraman genuen furgonetan. Alkatearen ama. Aupa! Lasai, lasai. Patxi suave, patxi suave. Venga, venga, tipi tapa, tipi tapa. Ba hori eraman genuen orain dela urte bi furgonetan, egin zuen trampa. Patxi, suave. Pero no es alcalde. Más yo de la lista y la de izquierda. A la siguiente. ¿Solo hay una de izquierda? No. No la duda. No la duda. Si hay otra por ahí aguardando por delante. ¿Quién es esta Casela? Pene y Fiscal de 30. Pene, una lista que va más bien con el PSOE y luego una lista independiente pero que es muy... Bueno, agur, Alkatearen amari, agur! Urte bibarru, barriro. Casela. No, una lista, pero el alcalde es ¿cómo se llama? Tere. Bueno, Tere. Primera mujer concejala del pueblo. Agur, Hace muchos años.
Bueno, hori da, hurrengo urtean kaseratik. Zuek deitu ekara. Eta astea kasera, korrika. Zortzi urte pasatu gabe. Bueno, kritikak onartzen dira. Hori da, alkatea lortzen duzuenean, orduan hasiko da, korrika kasera. Pero que no era lo de las otras generaciones. No, ahora. Hori da, oso ondo, lasai. Oso ondo. Lau generazio, bisabuela, amona, ama, eta biloa. Zoriona zuei, Hori da, hau bai euskal. Tipitapa. Iro, astiro. Eta zen zarete, kaserakoak edo oibarrekoak? Kaserakoak. Bueno, venga, kasera. Datorren urtean kaseran korrik hasiko da, Horrelako horik ez dut ikusirik inoiz. Tipitapa. Tipitapa. Iki, poliki. Iki, poliki. Amona zaharra itxi utzi duzu atzean. Venga, joan lasaiago. Ez, baina zuek ere, joan lasaiago. Hori da, familia osoa. Hor daukazu amat amona. Venga, amona. Joan lasai, batera. Berdin da ordu bete beranduago heltzea Donostiara. Horrelakoak ez dira ikusten. Venga, orain, ama, edo alaba. Bueno, zuek. Karpan, atara zorrazkila. Bueno, egin dugu zaiakera bat. Argazkilaria gaizki atera da, orduan. A ver. Ah, sí, vale, aquí corriendo. Vale, hasta que no... Sí, con la quinta, sí, va. Venga, ánimo. Venga, ánimo, Carcela, nere. Tipitapa. Venga, hora de Cuba. Gaude. Zinegoiti bueno. Zinegoiti bueno. Zinegozia da. Zun zinegozia zara. Momentuz. El alcalde lo que... Eta beste alkatea. Vale. Hori, esan du honek, alkatea zarela. Hurrengo alkatea. Venga, hemen dator beste bat. Venga, ánimo, gora lekupa. Oso.
goia. Animo, animo, kasera, nere! Bazoaz, ega ba, ondo izan, eta mi esker! Zorionak! Ari, ari, ari! Euskalak, ari! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Hemen, gaude! Hemen, gaude! Zakatzera zein da, hangoa, Hori da, hori da. Horain dela urte bi emakume batek esan zigun hangoa zela zakatzerakoa. Emakume zahar bat. Eraman genuen furgoneta. Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Ene, hori da! Hori eraman genuen furgoneta. Alkatearen ama! Haupa! Lasai, lasai! Matxi suave, matxi suave! Venga, venga! Tipi-tapa, tipi-tapa! Ba hori eraman genuen orain dela urte bi furgonetan, egin zuen trampa! Matxi, suave! Pero no es alcalde. Va primero de la lista en la de izquierda. A la siguiente. ¿Solo hay una de izquierda? No, sin lugar a dudas. Sin lugar a dudas. Es que hay otra por ahí aguada del PSOE y tal, pero... ¿Quién es Cáceres? UPN. ¿UPN? 23 años, 30. UPN, una lista que vamos así con el PSOE, y luego una lista independiente, pero que es muy bonita. Bueno, agur, Alkatearen amari, agur! Urte ibadu, barriro. Cáceres. No, una lista... No, pero el alcalde es UPN. ¿Cómo se llama? Tere. Bueno, Tere. Primera mujer concejala del pueblo. Agur, Hace muchos años. Hace muchos años. Bueno, hori da, hurrengo urtean Kazeretik. Zuek deitu ekara. Eta aztea Kazerak, borrika. Zortzi urte pasatu gabe. Bueno, kritikak onartzen dira. Alkate izan ondoren Hori da, alkatea lortzen duzuenean, orduan hasiko da, borrika Kazerak. Pero Tere no era lo de las otras generaciones. No, no, ahora empieza. Ahora. Hori da, oso ondo, lasai. Oso. Esta bisabuela. Lau generazio, bisabuela, amona, ama, zamilloa. Zoriona zuei, Hori da, hau bai euskal petoa. Tipi-tapa. Iro. Asilo! Zaten zarete, Kazerakoak edo oibarrekoak? Kazerakoak! Bueno, venga, Kazera, datorren urtean Kazeran borrik hasiko da, Horrelako horik ez dut ikusinik inoiz. Tipi-tapa! Iki, poliki! Iki, poliki! Amona zahara ikin gutxi duzu hazean. Venga, pon lasaiago. Pon lasaiago. No podrá. Ez, baina zuek ere, pon lasaiago. Hori da, familia osoa. Hor daukazue ama Ramona. Bueno, edo bi Ramona. Pon lasai, batera. Berdin da ordu bete geratuago heltzea Donostiara. Horrelakoak ez dira ikusten. Venga, orain ama, edo alaba. Bueno, zuek. Karpan, atara autorrasila. Bueno, egingo dugu saiakera bat. Argazkilaria gaizki atera da, orduan.
pa ti, pitapa. Bueno, mila esker, familia hori, ederra lau emakume. Ederra lau emakume. Horrelako hau behar direla. Vale, es que guri txoritxo batek kontatu digu. Eta nik ez dekien txoritxo hau zela. Hau dela, aita. Horren. Aito edari, aita. Vale. Hau pasue. Hubo un chico que cantó que se llamaba Pichora Yape hace unos años que tuvo un poquito grabó ese disco. Joven, con 12 años, no sé si la. Ella es hermana. Es hija. Eso va, no. Venga, ánimo. Gutxi falda harata. Gaztelan ere! Euskal Herriak. Venga, ánimo Castela. Ay, Pitu, ay, chiche. Hemen dago, zuria